Aiaudie 2008an dramasek. Aiaudie herriko festak. Aiaudie dantzako, launarteako, kantatzeko eta ondo pasatzeko eunen. Kaliek eta plaza, barrakak, tabernak eta txosnak, etxetako zukalde eta balkoiek, festiek hartitzela txokodanak. Festiek hartu ditzela gure bihotza, eta eman daiula interra sekulez bezala gozatzeko. Bi gomendixo, neurrixe eta filosofixe. Bilan neurrixe, pasatzeke, ondo pasau, pasatzeke. Eta festako filosofixe, egun hauetan, saxaupenaka azten eta parrie jartzen. Umore ona nagusitu daxela. Hirugarrena ez da gomendixue, ezkakizun irmo bat baizik. Errespetue eta tolerantzixe danontza. Festak berdintasunin disfrutau. Festak normaltasunez eta giro honien jutie, danon ardurie da. Zaitu daiun hori. Festako eskubidie danona da. Ez deu eraso sexista, LGTBI fobiko, arrazista eo bestelakoik onartuko. Anistazun funtzionala eta berra daukeben antzate lekuek egokitu diteu. Festak danonak die. Aurtengun, udaletxeko balkoire gonbidau diteu, Andarramaxetako programan aktibokin parte hartuko ben herriko, elkarte, talde eta norbanakuek. Herrigintzan ordezkasek dielako, herri hau ordezkatze delako, eta aurten Azkoitia zazpireun izenik, Azkoitiko herrisei eman nahi dixo protagonismuen. Eta danon izenien, herri osun izenien dauzkeu hemen. Egun hauetan, ekitaldi batien eo bestien, danak ikusiko jeu. Txalo zaparrada bat, udaletxeko balkoietan dauden herrigintzako ordezkai danantzat. Eta hori bai, haiau da momentue, txupinazue botatzea guez, heldu eskutik, eutzi ondokue, lertu daxela festie, ondo pasau Andramaxek eta gora Azkoitixek.